Marko, Pepino eta bere antzerki talde ibiltaria. Egunon? Egunon, aita. Ikusi dut lixiba egin duzula, baina oraindik goiz da, ezta? Kudeak eta garrantzitsu bat egin behar dut gaur goizean. Hartu duzu bazkaria? Bai, eta hau zuretzat da. Zergatik prestatu duzu? Neronek egingo nuen. Banoa, euria hasi aurretik. Zer? Egun zoragarria egiten duta. Txantxa bat zen. Tira, gozaldu oztu aurretik. Bai, agur, aita. Jaitxia medio. Aizu, zintzo portatuko zarela agintzen badidazu, nirekin etortzen utziko dizut Giroti jaunaren etxera, zer diozu? Ados, orduan otartekoak eramango ditugu eskolatik irtendakoan jateko. Zuzain egonatean, Ai! Kaixo, medio. Eta, ze modu zabiltza? Osondo, orain Giroti jaunaren etxera noa. Aizu, hori oso urruti dago. Igo, eramango zaitut. Bai, mil esker. Nahi duzu? Oraindik zati handi bat geratzen zait. Mil esker, bazkaldu berri dut obran. Zuk daukazu zortea. Nik ere obra batean egin nahiko nuke lan zuk bezala. Ui, ia astu nuen egon. Begira, Argentinara doazen itsasontzi berriak dira. 100 pertsonak abitzen dira bakoitzean. 100 pertsona? Emigranteak ugaritzen ari dira egunetik egunera. Batez ere nekazariak eta etxegintzako langileak. Gehiago irabazten daan. Badakizu botila garbitzaileak behar dituzten? Ez dakit, ez dut uste. Zuk ematen didazu inbidia. Zergatik? Etxegintzan lan egiten duzulako. Baina oraindik naiz igeltseroa ere. Hemen ez du ipintzen botila garbitzaileak behar dituztenik. Zuretzat hartu dut iragarkia, gorde nahi baduzu. Mil esker, Emilio, baina ez dut nahi. Zergatik ez? Ikusten dudan bakoitzean, amorratu egingo naizelako. Hemen jaitsi behar dut. Iso, iso! Tira, ez etxi, Marko, laster aurkituko dizut itxurazko lan bat. Benetan. Agintzen dizut. Emilio. Laster arte. Laster arte! Arre! Marko, nolatan zato zain garaiz gaur arratsaldean? Eskolatik zuzenean etorri naiz. Zera, utziko didazua medio hemen edukitzen zintzo portatuko da. Ez dita sola, Marko, baina gaur ez daukat zuretzako lanik sentitzen dut. Zer? Begira kasa mordo honi. Biltegi osoa beteta dago, ez dakiz zer egin behar dudan eurekin. Baina Giroti jauna... Gezurra badirudi ere inork ez du botila eskaerarik egiten. Ez. Orduan zer egingo dut? Tira, ongi da. Garbitu itzazugatarian dauden botilak. Buelta bat emango dutea eskaeraren bat egiten didaten. Bai, Giroti jauna. Hasi aurretik ipineu bazter batean. Zer horrek nahi duzun lekuan. Emigranteen itsasontzia da. Hau da, zu bezalako mutiko bat ere unkitu egiten da emigrazio txatxukeria horrekin, ba. Han asko zobeto bizitzen dela esaten dute. Jainko maitea, hemen bizimodua ateratzea latza da, baina ez dut ulertzen nola aldegin daiteken lurralde arrotz batera dena utzita. Han ere txakurrak hankautsik ibiliko dira, ziur nago, Italian jaio gara eta hemen bizi behar dugu. Emigrazioaren aurka zaude, Giroti jauna? Ba, bai, aurkanago. Hor daukazurro nanuto nire auzo bat. Aldegin zuen baino okerrago itzuli da, zeukan guztia saldu zuen txartela ordaintzeko. 80 lira. Eta ez zuen trenbideko peoia etzen beste lanbiderik aurkitu. Horrela da bizi modua.
Hortaz txartelak 80 lira balio ditu. Urtebeteko lanarekin ere etzenuke ordainduko. Kentzazule lokeria hori burutik. Agian egunero lan eginez eta igandetan ere ordainduko nuke. Tira, kentzazu hori burutik. Nire ama Argentinan dago eta berarekin elkartu nahi dut. Zure ama handago? Enekien. Katu malapartatu hori. Hauxe besterik enuen behar. Asko sentitzen dut, enuen amedio ekarri behar. Apurtu alda bakarren bat. Ez dut uste bat ere apurtu denik. Eskerrak. Botilaren bat apurtu izan balitz, soldatatik enduko nizun. Ez dut tximinu hau hemen nahi. Etzazu berriro ekarri, argi dago? Bai, nire hitza ematen dizut. Entzun duzu, Amedio? Amedio! Beno, banoa, laster itzuliko naiz. Bai, agur. Gero arte. Amedio! Amedio! Barkatu, Amedio. Oraindik haserre zaude. Katua izan da. Zuketzen eukan arrurik, baina Giroti jaunak ez daki. Katerina, Marko naiz, Amedio zurekin dago? Kaixo, Marko, ze gertatu da Amediorekin? Ez dakit, alde egin du. Agian ona etorriko zela pentsatu dut. Ez dut ikusi, baina ez da ez galduko. Ezagutzen du bidea. Oso haserre dago, horregatik alde egin du. Lasai, itzuliko da, bai. Hemen zaudenez, sartu eta hartzazu kafetxo bat nirekin. Mila esker baina ezin dut, oraindik gauza asko daukat egiteko. Oraindik ez da inor bizi. Uste dut bihar datozela. Egunak daramatza alokatuta. Sar naiteke nire lehengo etxea ikustera? Horixe baietz? Esan dizut oraindik ez dagoela inor. Sartu pixka batean nahi baduzu. Ea zoaz beldurri gabe. Mila esker, Katerina! Zeinen goibeldakoen. Etxe hori oroitzapenez beteta dago. Begira, Marko. Badakizu zertan ari naizen? Zuri gustatzen zaizun bezalako sagartarta bat egiten. Nire herrian ohitura bat dago. Esaten dute sagartarta ondoen egiten dakien neskagaztea, emazte eta ama zoriontsuena izango dela etorkizunean. Amatxo. Igandeetan neska gazte guztiak biltzen ginen eta bakoitzak bere tarta eramaten zuen. Eta badakizu zer? Nirea izaten zen beti gozoena. Mundu guztiak zoriontzen ninduen. Hainarro sentitzen nintzen. Jakin daiteke non zabiltzan, Amedio? Zatoz txiki, zatoz handi, pepinorekin, ta atsegina izan bada jotxalo amaieran.
kanta, kanta, dantza, dantza, alai eta pozik, ilusioa partitzen hemen txenabil beti. Panpiñatxo, irrigozoko, zu beti barrez, jaun Andre eta txiki alaitzeko biziki. Egunero eskaintzen dugu festa bikaina, txotxongillo zalaituz jendearen harima. Panpiñatxo, irrigozoko, zu beti barrez, jaun Andre eta txiki alaitzeko biziki. Baina, medio zertan? Mil esker, eskerrik asko, artea baloratzen, badakizu egenoa tarrok. Izan ere hiri artistikoa eta artisten hiria da hau, Paganin iren jaioterria. Mil esker, jaun Andreok, nire eskerrona zuei. Mil esker. Mil esker. Mil esker. Hori data. Fiorina, Kontxeta, azze arrakasta, begira diru bordoni. Kaixo? Zu Marco Rossi zara. Hain bikain antzestu duen tximinoaren jabea. Nire eskerrona erakusteko konbidatu egin nahi zaitut. Ez diguzu plazer hori ukatuko, ezta? Fiorina, gonbidatu zazu afaltzera zure laguna Marco Rossi jauna. Osongi, goazen ba, denok jatetxera. Atera daukazun ardo honenetik botila bat eta gozagarri finenak. Baina, nigatik ez arduratu. Utzi alde batera mirikeriak. Aizu, zure tximinoa genio bat da. Ezi eta Argentinara eramango bagenu, bai bera. Eta gure lehen aktorea Kontxeta, egundoko arrakasta izango genuke. Bai, baina gure aitak ez du nahiko. Tamalgarria, benetan tamalgarria. Zure ama Argentinan dago, ezta? Bai. Primera, orduan zergatik etzarete etortzen zu eta zure tximinoa gurekin Buenos Airesera? Aita! Behar bada harritu egingo zaitu nire eskaintzak, baina azken batean ez da gauza ezinezko bat. Elitzaizuke gustatuko, Marco Rossi? Bai, jauna, baina txartela garestia da, 80 lira balio ditu. 80 lira, hori ordea helduentzako tarifa da, umeek erdia ordaintzen dute. Erdia? Bai. Hala ere asko da niretzat. Zer esan nahi duzu niretzat horrekin? Entzun, mutiko, burua erabiltzen jakin behar da burua. Nahitaezkoa da bizitzan aurrera egiteko ulertzen. Emigrante itxasontzi batean 100 pertsona igotzen dira. Marko eta medio tartean igotzen badira, nork aurkituko ditu. Marko, ez diozu jaramonik egin. Gure aitak esaten dituenaren erdiak asmakeriak izaten dira. Ametxutxak, baietz, Fiorina. Ameskeriak. Neure alabek ere ez didate sinesten, tamalgarria, hemen afaria. Aparta. Zer, Marco Rossi, ardo pixka bat, bai? Jauna, nik ez... Honegingo dizu pixkatxo batek. Ez aldala, Fiorina. Ardoak ez dio inoiz inorik alterik egin. Beno, zertaz ari ginen. Bai, txartela doan aterako zaizu. Eta inork esan dizu Argentinan jada ez duela inor ganadua eta zaldiak lapurtzen garai batean bezala? Horrek adirazten du nolako oparotasun eta berastasunean bizi denan mundu guztia. Hitz batean esan da, hainbeste ganadu eta zaldi dago libre ibiltzen dira pampan inork zaindu gabe. Maniri esan didate asko esku txikitzultzen direla. Hau, jakina, alferrontzi asko baitako. Ziur nago ondo moldatuko zarela, oso ondo. Zure amarekin elkartuko zara eta nirekin lan eginez, ez duzu inolako arazorik izango. Amediok aberatsa egin zaitzake, oso aberatsa. Labur bilduta. Nire plana da dirutza egin eta Italiara itzultzea. Mesedez, aita, aski da. Fiorina, zuk badakizu zuengatik soilik joan nahi dudala Argentinara.
Eta handi gloriaz beteta itzuliko gara denek mirestuko gaituzte. Pepino handiaren arte aintzatetxia izango da azkenean. Argentinan petaloak irekiko dituen Italia kolore ederrenagatik. Gora Pepino eta bere taldea! Ikusten duzunez, zeharo jota dago. Orduan, amedio nirekin eramaten badut zuekin joan naiteke? Zaude ziur, mutiko. Erabaki besterik ez daukazu, nire kontu gastu guztiak. Marko, aita mozkortuta dago. Badakit. Ez da beharrezkoa. Diru pixka bat badaukat aurreratuta. Eta Argentinara joan nahi dut. Ama nola dagoen jakin nahi dut. Guazen lehen bailen. Horixe da hain zuzen nahi dudana, lehen bailen joatea joango gara bai. Eta nire laguntzari esker zuria ba aurkituko duzu, agintzen dizut. Eta orain topa egin dezagun gure abentura eta Argentinaren alde. Topa! Topa! Mutiko, mundu handi nahiena da, ni bezalako adoretsuena. Ez aldala, Marko? Estimatzen zaitut, badakidalako zu ere adoretsua zarela. Marko adoretsua, bai, horixe. Asko sentitzen dut, Marko. Lasai, Fiorina, oso pozik nago, zuekin Argentinara joango naizelako. Eta ama ikusiko dudalako. Baina biharko dena ahaztuko zaio, ikusiko duzu. Bai, zera, ziur nago etzaiola ahaztuko. Kontxeta, etzenuke hau guztia aintzakotzat hartu behar. Ilargiak diztira egiten du, eta diskidetasuna gauaren erdian sortzen da. Ze iruditzen zaizu? Aitak esaten du adiskidetasuna zoragarria dela. Kontu zaita erorik gabe. Alabatxoak, sentitzen dut zuei hainbeste arazo sortzea. Zuen amak utzik intuenetik. Aita, mesedez. Egun hauetako batean barkamena eskatuko dizuet, alabatxoak. Mila esker denagatik, Marko, lan ederreman dizugu. Ez dio axola, Kontxeta. Gabon pasa. Bazoaz, Marko, aizu nire semea izan nahi duzu? Esan nahi duzu? Utzi oso, ez dakita zer dioen, gabon pasa. Gabon pasa, bihar arte. Fiorina. Ahaztu aitak esan duen guztiaz, gabon pasa. Agur, gabon pasa. Guazen amedio. Kaixo. Nondik zatoz ordu hauetan, Marko? Pepino jauna deitzuak afaltzera gonbidatu nau. Pepino jaunak? Bai, titiritero bata. Ardo gozo-gozoa edan dut. Lotxagabe alakoa. Etzara lotxatzen ez ezagun baten gonbita onartzen? Gainera erotuta egon behar da ume batain berandu arte kalean edukitzeko. Aizu, eita, gauza oso garrantzitsu bat esan behar dizut. Eta zer da? Ba, zera. Argentinara joan nahi dut, utziko didazu? Zer diozu? Pepino jaunak berarekin eramango nau. Ez dute zer ordaindu beharko eta laster itzuliko naiz Italiara amarekin. Benetan ari zara? Ala buruan ahastu dizu ardoak. Galdetu Pepino jaunari. Jolas batzuk erakutsiko dizkio amedio hori eta eurekin joango gara. Burugabea. Nola fidatuko naiz ba ume bat gaueko ordu hauek arte kalean edukitzeko gai den ez ezagun batez. Arduragabe bat iruditzen zait, gainera zergatik eraman nahi zaitu Argentinara, ze asmorekin. Aita, zergatik hitz egiten duzu horrela ezagutzen ez duzun batez. Ez da nahi ere. Hain zara zeurekoia, zeurea bakarrik axola zaizu. Marko! Ama urrutira bidali zenuen lanera, nik nahi nuen galdetu gabe. Eta etxe zaldatu genuenean ere gauza bera egin zenuen. Ez dizu ardura amak zergatik ez duen idazten jakitea ere. Beti zure negozioak gora eta bera. Batzuetan iruditzen zain negozioak besterik ez zaizkizula axola. Zoa zoera. Badakit Toniok ingeniari izateko ikasi nahi zuela. Baina utzi egin behar izan zuen zure negozio malapartatuen erruz. Nik ere zure negozioen erruz utziko dut eskola. Eta Argentinara joango nahizuk nahi ezpaduzu ere. Amedioren laguntzarekin. Eta jakintzazu behingoan. Aspaldian ari naiz lanean amaren gana joateko. Marko. Marko! Mesedez, seme.
Entzuidazu. Behar bada gehiegi eskatzen dizugu. Eta agian arrazoi duzu enuke hain estu hartu behar nire lana, baina ez duzu eskola utzi behar, sendagile on bat izan zaitezen nahi dut, zintzoa eta lagungarria. Sendagile gutxi daude gure herrian, seme. Fidagarriak direnak alegia. Eta premia izugarria dago. Ez dut sendagilea izan nahi. Gorroto dut zure ogibidea, horren erruz aldegin behar izan zuen da amakain urruti. Marko. Behin esan zenuen jada enintzela ume bat. Naiz eta nire burua arduratzeko gai naiz. Argentinara joan nahi dut eta diozuna diozula enaiz iritzi aldatuko. Entzun duzu, beno ba! Eta albezain laster joango naiz, Pepino jaunarekin edo dena dela. Ezingo didazu galarazi! Ongi da, bihar jarraituko dugu. Ondo egin, Marko. Ana.